Gaur, ezkeda bertzalearen iritzi politikoa laburbiltzen duten bost ideia agerrarazi nahi ditu. Lehenengoa, zaintza erdigunera ekarri. Osasun larrialdi baten aurrean gaude, eta herritar zaurgarrienak kolpatzen ari da bereziki. Pandemiaren edapena geldiarazteko neurriak hartu behar dira. Herriaren eta komunitatearen zaintza erdigunean jarri, bizitza finean. Horretarako gure askatasun individualetan ahaleginak egin behar baditugu ere. Baina indarrez esaten dugu. Pandemiaren edapena eragozteko ahalegina ezin da soilik neurri murriztaietan oinarritu. Bigarrenik, krisia kapitalak ordain dezala. Aberatsei zergak igo behar zaizkie eta inolako erabilgarritasun sozialik ez duten azpiegitura erraldoien eraikuntza gelditu. Hirugarrenik, politika publikoak jendartearen beharretara zuzenduta egon behar dira. Urtetako murrizketen, privatizazioen eta politika neoliberalen ondorioak pairatzen ditugu egun. Politika publikoen norabidearen aldaketa gauzatzea ezinbesteko erronka dugu. Laugarren ideia, krisialdia probestu dena aldatzeko. Bestelako krisi batzuek ere eztanda egin dute azken urteetan. Hala nola krisi klimatikoak, zaintza krisiak eta migrazio masiboek sorturiko krisi humanitarioak. Hoiek ere, zibilizazio gisa amildegira garamatzan sistema bidegabe honen ondorio zuzen eta nabarmenak dira. Bosgarren ideia, burujabetza gaur atzo baino beharrezkoagoa da. Testuinguru konplexu honetan oso argi geratzen ari da politika ekonomiko eta publikoak Nafarroan erabaki ahal izatea ezinbestekoa dela. Gure herriak dituen erronkei erantzuteko burujabetza behar dugula. Azpimarratu nahi genuena gaurkoan, bazen, batetik, guk ikusten dugun, egin behar dugun indarra, eta hilabete hauetan egin behar dugun indarra dela, bai mobilizatzea eta bai borrokatzea, ez, herri honetan, herri justuago bat egitaren alde, baina baita ere krisi honek eragin dizkigun kalte guztiei aurre egiteko, baina kokatzen genuen horretan ere gure lehentasuna bizitza dela eta bizitza duinak eraikitzeko bide hori dela, eta hori nola egiten da, herritarrak zainduz, babestuz, eta horretan egin behar ditugun alegin guztiak ere eginen ditugula, baina indarra jarri nahi genuen ideia batean, ez, eta da, hori guztia lortzeko ere beste mundu bat posible dela, krisiak ere eman dizkigula aukera batzuk pentsatzeko, hau guztia aldatu behar dugula, sistema injustu batek eragin duela krisi anizkoitz bat, eta horretan lan egiten jarraituko dugula, eta horregatik egin diogu deia bai gure komunitateari, bai Nafar jendarteari orokorrean, bai mobilizatzera eta benetan gure eskubideen jabe egitera, ez? Gora Euskal Herria eskatuta! Gora! Gora herria! Gora! Chapter 2.